hasi ginenetik honea ja 5 urte pasaia, eta gutzako naizta denbua azkar pasa, 5 urte pasaia, eta hau ospatzeko, azkenean 100 pertsona ila, oztak izan bagean, gutzako, poza, oztak nola esan, mikrofono egin nahi zabila, eta hemen ondoko utziko jo, telebista horren eta ni baino bilago dala, eta hoxe, eskerrik asko etortzatik. Bueno, hoxe, eskerrik asko danoi etortzatikan. Beak esan duen bezala, oain arte jai hau pixka sozioen arte ospatzea genuen, baina aurtengoa 5. urte hurren izan da, irutzen zaten baita aldeki da nahi, politia izango zala herritarren guztiri, lagun guztiri zabaltzia. Azkenean, babesa talde guztitik aparte, herrin zehar de asko jasotzet, Usurru hildar ez dian batzuk etorri dira, lagun asko, eta egia esan eskerrik asko denoi, emate zuen babesagatik, gaur honea etortzeatik, netzako hain egun berezila den egun hau nerekin eta gurekin ospatzeatik, eta beste gabe. Eskerrik asko, segi holaxe, eta ondo onin dizuela eta ondo pasa. Eskerrik asko.